21. mendeko Nafarroa garaitik, Euskal Herritik, ze irakurketa dauka aldare honek? Esan dut, aldare bat azaldu da, euskarazko edo hitz baskoniko batekin, Iruñetik 20 kilometrora. Lehenengo irakurketa da, egiari ez diogula beldurra auki behar. Eta egia ezagutzeko zientziak metodologia bat erakusten digu. Ze gertatu zen Nafarroan 1936-tik 45 ez diogu beldurra auki behar. Eta hortan ari da Nafarroko gobernua memoria historikoaren inguruan politika publiko bat egiten. Egia hor dago. Ez dugu izkutatu behar. Nafarroa bere garaian Baskoniaren lurraldea zen. Eta baskoiaren hizkuntza euskararekin lotuta dago. Egia hor dago, ez dugu izkutatu behar, eta ez diogu beldurra auki behar. Egin behar dugu guzti hori aztertu metodologia zientifikoarekin, eta kitxo, ez dago bertze arazorik. Baskoien muga, esan dut orain arte larrae hitza azaldua zen, Esteierrian, Andelosen, Muruzabalen, Iruson, orain iparralderago azaldu da, zer da, pixka bat baskoien eta barduloen arteko muga izan zitekeena? Ez dakigu garai hartako herriek nola antolatzen zuten lurraldea. Baliteke duela 2000 urteko komunitateak gehiago kontrolatzen zituzten gizakiak lurra baino. Guain ohituta gaude lurraldea honeaino iristen dala eta mugarria jartzen ditugu. Baliteke garai hartan importanteagoa zala populazioa kontrolatzea. Nun populazioa bertan dago herria. Beraz, jakiteko garai hartako Baskoniaren muga nundi nora joaten ziran, hortarako eduki behar ditugu aztarnak eta eduki behar ditugu idatzizko lekukoak, larunbeko ara modukoak. Oso gutxi ditugu, dozenaka batzuk, eta horrekin eraikitzen dugu garai hartako errealitatea. Eta hemen, Irurtzuneraino ekarri dugu hoietako lekuko bat, punto bat. Eta punto guzti horietan nun azaldu dira epigrafe guzti horiek. Orduan, plano batean jartzen dugu, eta euskararekin erlazionatutako lehenengo lekukoak hemendik sakabanatzen dira. Baita ere, esan behar dugu oso momentu politan gaudela, Europan gaude. Europagaren zientzia eremuan, hor ez dago mugarik. Badaukagu aukera zientzia egiteko Baxe Nafarroan, Siberuan, Akitania aldean, jakiteko duela 2000 urteko errealitate linguistiko hura nolakoa zen. Eta orduan zientziaren begietatik ikusi behar dugu errealitate hura gaurko muga politiko-administratiboen gainetik. Eta Europako batasunak bideratzen du eta lagunduko du ikerketa horretan. Gaitasuna aukitzea horrelako aldare bat egiteko horrek esan nahi du sozioekonomikoki maila altukoa zela? Hortik eratortzen aldu hori behintzat? Javier Belaza epigrafistak erraten digu bera zala ciudadana romana. Orduan, hori estatus. Bueno, bazeukan bere estatusa. Eta Valeria familikoa, Valeria familia hori ezagutzen da beste epigrafe batzutan, Nafarroako garaian, eta Bitela, latinez, txekorra, baita ere aipatzen dute dala itzulpen bat. Igual benetaz, kalean beste bertako hitz batekin erabiltzen zuten, baina ja idazteko garaian jar dezagun dotoreagoa latinez. Baliteke olako zerbait izatea.